Kurtso honetan nola berrikuntzen artien gastronomia fakultatian, Baskulinari Zenterren aurten azkenengo mailakoak sartu diela, 2. maila, 100 ikasletik gora izan die, eta horrekin jak ikasturte amaieran izango du lehenengoko promozioa, ezta? Gradu berri horren lehenengoko promozioa da, hori guretzako zerbait pozgarria da, 400 ikasle baino gehiago izango dielako. Batetik hori, gero ekintzailetasunaren arluen be aurten badauzkagu nobedade batzuk, gogoratu igez, pasaden ikasturte honetan zabaldu ditugula 2 ekintzailetasun laborategi Madrilen eta Amsterdamen, eta ikasturte honetan gauza bera ingou Valentzian eta Bartzelonan. Eta baita igez sinatu genitxun horre hainbat hitzarmen Txina eta Indiarekin arlo hau garatzeko, eta aurten be horre hainbat gauza berri izango ditugu. Eta gero beste berrikuntza bat dator gure MEI Mondragon Educación Internacional proiektutik, gogoratu oin arte Mexikon eta Kolonbian dauzkagula proiektuak, eta ikasturte honetatik aurrera Saudi Arabian ere lau ikastetxeren kudeaketan ibiliko gara. Eta baita aipatu urriaren bukaeran, UCO Mondragon Mexikoko Unibertsitateko Keretaroko kampus berriaren inaugurazioa izango dugula. Hainbat berrikuntza badauzkagu bai. Baitxa, martxan dauzkagun beste hainbat bultzatzen jarraitzu ez. Adibidez, juntzan urtien martxan jarri zituen Goi Eskola Politeknikoak 3 titulazio berri, 2 Galarretako Oronak daukan kampusean energiaren inguruko 2 titulazio horiek, eta gero hemen Arrasateko kampuseko biomedika gradua. Orduan, aurten 2. mailakoak sartu dira, eta hori erronka garrantzitsua da. Gero baitxa onlineen, azken urteetan bultzada handia ematen ari gara proiektu horri, eta hor azpimarratu beharra dau baitxa UESIK egindako euskarazko online eskaintzan indako apustua eta askundia, eta baita ikusentzunezko komunikazio arloaren askundea, Txabaltako kampus berriaren eskutik. Eta printzipioz unibertsitateko fakultateetan igual horiek izango dira, ez da apur bat erronkak, baina gero beste erronka garrantzitsu badia apurra kanpora begira da Eusko Jaurlaritzako unibertsitate plana bera, ez da. 4 urte izan da, aurrekoak bukatu die, eta oin diseinatzen ari gara beste unibertsitate plana, ez da. Eta oso garrantzitsua da guretzat horre finkatuko dauelako datozen 4 urtietan unibertsitateak Eusko Jaurlaritzatik jasoko dauen laguntza gure proiektu eta estrategia guzti hauek garatzeko.